Kaixo honen naiz 11 urte ditut eta 100 ipuin hitz gutxitan liburua irakurri dut eta oso ona iruditu zaidanez, zuei erakustea pentsatu dut. Liburu hau Jose Antonio Ormazabal idatzi zuen, marrazkiak Jon Zabaleta egin zituen eta elkartea Elkar da. Liburu hauek oso errazak direnez irakurtzeko, nik gauean jartzen nintzen irakurtzen eta 20 kapitulu irakurtzen dituen edo, baina niri gehien gustatu zaidana eguzkia izan zen eta irakurriko dizuet. Eguzkia, gogoratzen naiz ondo asko nora galdetu nion Amonari ipuinak egia zirela uste nuen garaian. Amona, gauean nora joaten da eguzkia? Ai, ume. Hori ez dizute erakutsi oraindik, erantzun zidan. Begira, eguzkia egarritu egiten da egun osoan zehar, eta gauero urruti dagoen iturri batera joaten da ura edatera. Baina goizero itzultzen da berriro egun berri bate hasiera ematera. Sinetsi egin nion Amonari eta beldurrez egoten nintzen egunen batean eguzkia ez ote zen iturritik itzuliko edo egarri zitoko ote zen ara iban baino lehen. Asko gustatu zait eta gomendatzen dizuet. Agur eta beste egun bat.